Kaixo, ni ezekien naiz, amala urteko mutila. Nena be guztian antzera, nire bizitza zatitan manatuta dago. Alde batetik lagunen arteko harremanak. Noski, lagunen barruan neskak sartzen dira. Bestalde, familia. Venga, <totipasik> <tipasik> Maria, hostia! Hau, <tipasik> Maria da. Nira arreba. Ni baino zarragoa da. Aita joan zenetik nesken artean bizinez. Oso neketxua da. Hau, Elena da. Nire mentxetako neska. Han ikusten dituzuen horiek nire laguminak dira. Etxe, Leon eta Ola. Leon, Ola eta Etxek zerrenda bat egin dute. Musia mateko nesken zerrenda. Nire zaiton diru ditu. Maria, nire arreba, berain artean baitago. Nolako ondorioak ekariko ditu apostu honek lagunen artean, zein izango da lehena musu ematen?